Kaixo artistak, ze moduz? Gaur, errekurtso batekin natorkizuet. Filmak, telesailak, streaming plataformetan, euskaraz agertutako horietakoak topatzeko, ez da batera erraza, ez da? Beraz, zer non ikusi web orrian, esango dizuete, ze filma, telesaila eta horiek dituzuen euskaraz. Orduan, ikusten duzuen ez hemen, hasiera katalogoa Netflix euskara, zinema, oniburuz, kontaktu eta webgune lagunak. Hasieran, zeo zer ikusten da beti, nobedadeak batez ere, gero katalogoa ikusteko aukera ematen du, eta ia hasten da zuri galdetzen, ea zeren bila zabiltzan, edo ea zein plataformatan ikusi nahi duzun, eta zinemaretoetan, ea nobedaren bat dagoen. Hori bai gogoratu gero zinema klikatuta, zinemaretoetan, hortxe filmak agertuko direla. Adibidez orain irati filma pilpilean dago, ezta? Agian enteratu zarete. Beraz, katalogoan aukera duzue izenburua jartzeko eta topatzeko, baina ez bakarrik izenburua, ea zein plataformatan dagoen, ea zein generotakoa den, zein herrialdetakoa, telesailak ala filmak diren. Adibidez, nik aurreko gunen umeekin abentura historia aurrean ikusi nuen eta bitu ja bakarrik idatzita ja agertzen da. Tinko euskara elkartekoekin ikusi genuen Ora Murrion, portxeto sorionak lan hain ona egiteagaitik, umei izugarri gustatu zitzaien, eta orduan hori agertzen da, zenbat minutero buten duen, zein motatakoa den, azalpen baten bat, eta holan. Claro, tinko plataforman sartzeko, hori, tinkok eukiko ditu bere rekurtsoak eta sartzeko, ezta? Agian zuok Netflixa daukazu eta etzen ekiten aukera batzuk daudela euskaraz ikusteko. Beraz, zuek jakitea, hortxe, batzuk ikus daitezkeela. Begiratu zenbat, ez dira ingutzi. Eta zineman esandakoa. Zeo zer zalantzaren bat edo baldin baduzue, aukera duzue aiei galdetzeko. Beno, zuoi lagungarria izatea espero dut. Ezin dizue eta DVD-rik erakutsi gogoratu hor copyrightak eta guzti daudelako, baina beno, zalantzaren bat edo zer baldin baduzue, hementzen aukazu edo emailean, edo sare sozialetan, betiko moduan. Beste bat arte artistak